Hori ura ez da jango. Hortarta mendiba daukauta. Algeta izan gaurko lehendabiziko gaiarekin, Jon Gorroño Urkiol artistak euskal mitologian oinarritutako karta sorta sortu du. Karta hauek tarota egiteko balio dute, baina funtsa euskal kultura eta mitologia islatzea izan da. Eta karta hauen sortzailea bera konbidatu dugu, nondik norako guztiak guria saltzeko. Biba Jon Gorroño Urkiol. Kaixo! Arratsaldeon! Arratsaldeon! Eixen lasai! Zer moduz? Ongi? Piskat urduri. Bueno, lasai. Lasai, joango gara pixka lasaitzeko. Hau dira zure kartak, ez? Ire zabaldu nahi baldin baduzu. Piskat erakusteko bitartean nahi baldin baduzu, barruan zer dagoen kontatzen hasiko gara. Jon? Osondo. Zer daukazu, zer dago baraja horren barruan? Nolako baraja dago? Bueno, hemen daude 78 marrazki, ilustrazio, Urkiol dauka izena, eta Durangaldean kokatuta dago. Ni Durangarra naz, eta azken finean baneukan nahia inguruan kokatzen zen produktu bat egiteko. Eta tarotaren egitura du, ezta? 78 karta, ez dakit, karta nagusiak baditu, karta tarota dituen moduan? Bai, Zintzakegu bitartean, ez da? Bai, jakina, hartu ikusteko. Segi, lasai. Berez, sortuta dago, tarota dago Italiako iparraldean sortuta, eta nik egiten dudana da, ekarten dut, edo asmoa da, tokiko, bai simbolo, tokiko kulturako, historiako eta Durangaldiak dituen gako hietara egokitzen saiatu. Adibidez, hau erakutsuko dute, hemen agertu zaialako txanka harria jartzen duen, ez da? Bai. Txanka harria, honek izango du historia bat, honek emango du aitzakia bat, historia bat kontatzeko edo zerbait esateko, ez da? Hori da. Karta bakoitzak bere historia dauka. Azkenean, esan daiteke harria, lotuta dagoela pentsamendu ideia edo buruarekin oro har, eta, azkenean bakoitzak bai, begiratzeko sortuak dira, Begiratzeko sortua dira. Pentsatzen dut, jolastu ere egin daitekela hauekin, ez da? Sortu daitekela jolasen bat, ala? Bai, berez, nik autoesplorazioarako karta bezala erabiltzen ditut. Azkenean, tarotak badauka olako lotura bat espiritualtasunarekin eta igartzeko gauzak, baina nik ez dut hortik jo, sentitzen dudalako etorkizuna gure eguneroko erabakiekin eraikitzen dugun zerbait dela. Mitologia presente dago, ez da? Karta hauetan, ez da? Mitologiari zabaldu diozu leio txiki bat. Ze pertsonaia edo ze arrasto aurkituko ditugu mitologiari dagokionez? Bai, hor zegoen niretzako erronketako bat, ez da? Klaro, ekartzen dituzunean hainbat simbolo edo hainbat ezaugarri, kasu honetan hartu nuen, Mariren pertsonaia hartu nuen, Marik dauka gure kulturan pixu handia, gure jainkosa nagusi bezala izendatzen da, ezta? Eta badauka ere justiziarekin lotura pixkat. Gezurra zigortzen duelako, eta hor balio sorta batzuekin dator. Bai, hemen ikusten dut Garbiñe epaia, ezta? Eta ondo zarginen justiziaz eta maritaz eta gezurra zigortzen duela, eta ez dakit, honekin zuk egin dute zen ezaken lanean zerbait edo? Igual ondo etorriko litzaidake, ez pentsa, esan duen, bueno... Baina, litzateke, norbait dena zuri begira eta zuk kartei begira, ez? Epaia emateko karta botatzen nuen begira. Batzuk pentsatuko dute batzutan antzeko zerbait egiten dugula, ez pentsa. Bueno, Imanol, proiektu... Batzutan arrazoiakin eta beste batzutan batea arrazoi gabe, baino... Bai, Imanol, proiektu hauek adibidez, ez dakit, etxean edo familia jolaserako egokiak dira, ez da? Hitzakia ematen dutelako, gure herriari buruz hitz egiteko, adibidez, puntua botatzea bezala, ez da? Bai, kontua nik tarota gehiago lotu izan dudala bizkat espiritualtasunarekin eta horrela, ez? Etorran ezagutzen dudan jendea tarotera ibiltzen dena, jolastu baino ibiltzen dena, ez? Badauka lagun bat esaterako mugikorraren atzekaldean beti taroteko karta bat eramaten dira. Eta horren arabera, hori ilargiarekin, eguzkiarekin, planetekin, edo bere egoera animikoarekin lotzen du.
eta tartean aldatzen du, eta horrek berari balio omen dio zeiteko. Horrelakorik ez dugu etxean egiten, bestelako karta jokoak ugari dauzkagu, gaur egun gaina modan daude ez, karta jokoak era askotakoa, mai gaineko karta jolasak, baina honetara ez gea iritsi, baina bueno, igual bota eta nahi aldaketaren atokatu zait, izan daiteke ez, polita mugikorraren atzean eramateko. Aldaketa. Aldaketa. Adibidez. Zergatik ez. Adibidez. Zergatik ez. Euskal Herrian badira misterio tokiak ere, ezta? Horiek ere sartu dituzu. Bai, jakina. Osea, bakoitzak bere misterio toki bereziak ditu. Ni Durangarra izanik, Durangaldera jotzen dut, eta guretzako referentziasko toki bat Urkiola dela esango nuke. Azkenean Urkiolak badauka santutegia, baina ez da hori bakarrik, badauka naturgune eder bat, eta gure mitologiako kondaira asko ere hor oinarritzen dira. Euskal Herria da oinarrizkoa zure karta sorta hauetan, ez da hori argi daukazu, Euskal Herriaren barruan ibiliko zarela batera eta bestera. Bai, osea, mugatu dut lehen edizioa mugatu dut Durangaldera, baina egia da bihotzaren parte bat ere bikotea daukadalako Debagoienan, azkenean handik ere asko ibiltzen naiz, eta orduan agian bigarren edizio hau zabalduko dut pizkat, eta joango naiz gehiago ja Arantzazu eta horko tokiak ere jasotzera. Songi, lan pixkat badukazu orduan. Bai. Lan pixkat badukazu. Non eskuratu daiteke karta joko hau? Momentu honetan agortzear daude eta ja ez daude salgai. Benetan? Seinale ona, ez? Bai, gutxi batzuk atara nituen, eta egingo dudana da momentuz eten, eta birsorkuntza prozesuan murgildu, eta dena ondo badoa, Durangoko azokan berrido argitaratuko dira. Songi. Garbine gustatu zaizkizu zuri kartak? Bai, niz naiz karta zalea eta tarot ez dut ezagutzen eta ez dut erabiltzen eta nire inguruan ez daukat inorro. Bentsat nik dakidan ez. Horrela erabiltzen ditunik edo mugikorren atzetik edo jarrita daukanik, ezta. Baina ikusi ditut eta dia benetan oso politak, oso koloretsuak, personaiak dia oso inozoak nolabait esateko, oso simpleak, oso irudi garbiak, marraztuta daude oso era garbian, eta oso kolore politak dauzka, eta oso ondo irudikatzen du, irakurri ditut batzuk egurra, ez dakiz ere egurra eragina, egurrea baita ere, eta oso ondo irudikatzen du, behintzat, irudikatu nahi duena, ustez, irudikatu nahi duena hor jartzen duelako, beraz, bai, oso politak dira, atseginak oso benetan, baino, ni ez naiz zalea, ez dakit tarota zer dan, entzun da, baina bestela ez dakit. Eskerrik asko bihotzez, nik beti esaten dut begiratzeko sortuak izan direla. Hori da, gero bakoitzak interpretatu nahi duen bezala. Begiratzeko sortuak, pentsa, ze gauza, Bai, kuadro txikiak eskutan hartzea bezala, ez da? Kuadro txikiak eskutan hartzea bezala. Botatzeko ere bai, ez? Zure espiritutasun horrekin edo esaterako karta batzuk ateratzen baldin badira eta urrea tokatzen baldin bazaizu horrek badirudi adierazi nahi duela, bai, tarot modura, horretarako ere balioko dute, ez? Bai, baina nik beti esaten dut, azkenean zuk begiratzen duzunean, begiradarekin ere, beti pentsatu egiten duzu, ez da? Orduan, irudi horrek zer esaten dizun, punturako gaia ematen dizun, ala ez, baina, hor dago misterioaren joko hori ere, ez da? Songi, zoragarri. Maialen, nik aterako dizut kartza bat. Ez atera. Telebistako erregina. Ez errez. Ez, Xabi, ez dugula nahi kartarik ateratzeri. Gaur ez dugu nahi. Bihotza atera da. Bihotza atera da. Eskerrik asko baderan etortzearen. Bai. Mila esker benetan. Elkarrezkoagatik. Eta segitzazu lan pixka bat egiten, badaukazota. Batez edizio berri bat ateratzen baldin bada, horre Euskal Herriak mugasko dituelako, eta erki aukerak ere baituzu. Eskerrik asko, Jon, Zeu. Ondo segita lautadara, guaz orain,